www.ahotsa.info Greziako autoeskundeak irabazi ditu zirizak eta gobernatzeko prez dago eskertiarren koalizioa. Joan etxenikek Grezian bizi izan zen Euskaldunarekin sortu den panorama politikoa aztertu dugu. Zirizaren garaipena herritarren erresistentziaren ondorioa dela bai estatu digu Etxenikek. Greziarrek argi zeukaten ba ezin ziotela on ezin zutela onartu ba jaso duten erasoaldia eta ezon hartzeaz gain ba erabaki dute hartu duten erabakia da erresistentzia eh, eh, bidea eskerreko irizpidekin bat egiten duena eta gaur egun Grezian, eh, nolabait divisoria nagusia, eh, politikoki jendea banatzen duen hildo nagusia, eh, ez da eskuin eskerra, baizik eta memorandumaren alde edo memorandumaren aurkakoa. Eta naiz eta edabidetatik eh, bultzatu den eh, nolabait eh, mentalitate xenofobo bat eta re reakzionario bat, E, ba jendeak ez du hori onartu. Erresistentziako gaitasun handia erakutsi du greziar herriak eta horren adibide daude, adibidez garbitzaileak, emakume garbitzaileak er, urte beteko greba egin dutenak, ert telebista eta irrati Publikoko langileak ere urte oso bat Tesalonikako bulegoan erresistentzian aritu direnak eta baita ere auzo guztietan ba, auzo komiteak sortu dituztenak elkarren artean ba, laguntza bultzatzeko adibidez alimentuen bankuak janariaren banaketak eh, askoz ere mugimendu zabalagoa da eh, alderdi politikoarena dena baino eta horrek fruituak eman ditu erresistentziarako eta disidentziarako gaitasuna e, sendotu du Greziarren artean eta horregatik Sirizak lortu du ba, lortu ditu emaitza apart, apartakoak. Euskal Herrian harrigarria suertatu daiteke eskerreko alderdi batek eskuineko batekin gobernatzea eta hori izan da Grezien gertatu dena. Sirizak Anel alderdiarekin akordioa lortu du. Anel, Anel alderdia da Greziar independienteen alderdia, nea demokratiako lege biltzarkide batek bultzatuta, eta bertako kide batzuek, ba, etzeudelako ados e, troikaren e, imposizioekin, ba, sortu zuten alderdi hau. E, pareki gure inguruan, ba, izan litzateke fronte nazionalako, frantziako fronte nazionalako e, proposamenen aldetikan, ez da, ez du bere burua kokatzen ultraskuinean E, ba, fronte nazionala izan daiteken bezala, baina bai dauka e, oso jarrera disidentea Troika eta Banko Zentralaren e, neurriekiko, eta berak esaten du gu zirizarekin bat egiten dugu ia gauza guztietan, baina e, gai nazionalean eta e, buruzko gaietan e, ezberdintasun asko dauzkagu. Sirizak Greziako komunistekin zergatik ez duen negoziatua saldu digu etxenikek alderdi komunista, greziako alderdi komunista ez du nahi eh, sust, eh, sustengatu izan ere, beraien ustetan Sirizak bultzatuko lukelako eh, kapitalismoaren reforma bat, naiz eta sakona edo azalekoa izan, kapitalista sistema ez da aldatzen, baizik eta zorraren kudeaketa da gai nagusia zirizaren Etorkinen aurkako mezuak ohikoak dira Greziako politikan eta alderdi batzuk euren aurkako politikak aldarrikatzen dituzte. Zergaitik Etorkin gaia gai sensiblea dela batez ere Atenaseko hirierdiko auzoetan. E, langabezia gora egin du zonalde horretan, Eta urte oso gutxitan emendatu eh, da etorkinen eh, kopurua. Batez ere, ba, irak eta pakistaneko askok ere agertu dira. Eta horrek sortu du eh, egoera bat, benetazkoa dena, eta onartu behar dena arazoak ematen dituna, eta ez da bai da hori maigainian dago. Eh, Samarasek eh, eraiki du, barrera hondi bat Ebro ibaian, e, Turkia eta Grezia banatzen duen Ebro ibaian eta baita ere ba honditu du kontrolak irletan eta amabi zentro, elgarretatze zentroak sortu ditu ba, paperik gabeko etorkinak e, atxilopean e, gordetzeko beraz hor dago ero, eh, arazo bat. Normalean eh, Greziara heltzen den etorkina Dublin akordioak direla eta ezin du e, eh, Europar batasuneko beste herri batera jun. Beraz, e, eh, nola bait eh, asko eh, etorkin asko iritsi dira Greziara, baina hor blokeatuta gelditu dira. Eta horrek eh, arazo humanitario desente sortu di, sortarazi dizkio Greziari. Beraz, elkarbizitza hor zalantzan dago zirizaren barruan badira talde eta mugimendu asko etorkinak e, babestu dituztenak eta beraie bizitza baldintzak hobetzen saiatu dituztenak eta ikusi beharko da noraino e, greziar independenteen eskaerei nola erantzunaldi on eta noraino e, zirizak e, zer egin dezake zabaldu muga guztiak eta itzuli orain dela hamar urteko edo ez, horren beste orain dela bost urteko egoerara. Kontutan hartuta Sirian badago la gerra bat, refusiatu handan agertzen ari dira, e, gai sensibleak dira, baina esan beharra dago Greziar ez dute horri erreakzionatuz e, urrezko sentiari boska emendatu, eta hori kontutan hartzekoa da. Greziako gobernu berriak erronka ugari izango ditu datozen hilabetetan. Lenik eta behin, E, estatua mantentzea zutik. Esan beharra dago, Greziak e, Europako, Europa Eurozonako edo zein e, estatuak bezala ez dauka gaitasunik bere txampon propioa inprimatzeko. Eta Europako Banko Zentralaren menpean dago. Banko Zentralak e, onartu du biloi bat euro inprimatzea ekonomiari laguntzeko. E, beraz, imaginatzen dut, e, aitzaki horrekin esango dute beraiek, beraien lan egin dutela eta orain greziari dagokio bere lan egitea. E, zirizak aurre nolabait iragarri du e, zorra ezin, ezin dela ordain du, e, inondik inora, eta gainera baldintzatzen duela herriaren e, e, garapen ekonomikoa. Beraz, e, zorraren ordainketa garapen ekonomikoari lotu nahi diote, baina garapen hori bermatzeko ere behar da likido bat, osea, behar da mm, dirua, behar dute kutsa, beraien tesorerian behar dute diru bat, eta hori da galdera hondi bat. Iritxiko alda Europar Batasuneko laguntza dosia, edo ez da iritxiko, eta noraino izango da kapatza E, Greziar estatua bezala behar ditun gasto guztiak e, betetzea, ez? Kontutan hartuta, ba, bueno, gutxieneko soldata igoko, igoko dute, eta jarriko dute zazpiron da berroi eta hori zerbait berria da, eta bueno, ez du eragiten horren beste estatuaren gastuetan, baizik eta sektore pribatuan, espero dute horrela e, ekonomia dinamizatuko dela. E, eta beste aldetikan ikusi beharko da adibidez, lehen esan dudan estatu telebistaren langileak aber berri hartuko dituen. Ez? Ikuste dut horren zain daude greziarrak ikusteko noraino greziar, e, oza, gobernua pres dagoen beraiek laguntzeko. Grezian, eskerrak lorturiko emaitzak gurean izango dituen ondorioen inguruan hause dio Nire ustez, bai. Nire ustez, naiz eta eta hori horrela da, da toki bakoitzean badago dinamika propio bat. Baina nire ustez zirizaren erreferenteak e, beldurrak endo aldio jende askori bozkatzeko orduan. Hau da, e, edo Europar bat asunak oso gogor jartzen da eta uzten du e, Grezia bankarrotan erortzea, baina hori oso larria litzateke. E, eta nola bait horren istripoa erabili beste herriei erakusteko, e, nik uste dut zen, e, sendotu ditzake ba bipartidismotik kanpoko aukerak. Baina nola erantsungo diote Europako instituzio eta botere ekonomikoek zirizaren garaipenari Nire ustez aurretikan jadanik e, ziurrazki plan generosoago bat e, aurkeztuko diotela, da, or, joko, joko politiko bat emango da. E, argi dago ezin diotela akordio berdina aurkeztu zirizari, bera saiatuko dute plano komunikatiboan zerbait berria bezala aurkeztu ziriza. Ez zirizakon hartuko luken zerbait, baizik eta negoziatzeko proposamen bat eta ziurraski ez da egongo e, zorraren berregiturak eta gogor bat edo ez zirizak eskatzen duena, hau da, lehen e, garapen ekonomikoa eta garapen ekonomikoa euneko hiruan ematen bada, orduan hasiko gara ordaintzen zor duguna, baina egongo da proposamen berri bat e, mai gainean Europar bat troikaren aldetik e, noraino iritsiko den ez dakigu. E, eta gero negoziazio luze eta komplexu bat emango da, nire ustez. Fasismoaren zabalpenari nola erantzungo dio zirizak kargiru etzenikek. Ez du uste legezkanpo utziko duenik urrezko egusentiak hainbat sektoretatik exigitzen zaion moduan. Sirisaren estrategia komunikatiboa izan da alderdi hori zokoratzea, eh, alboratzea, ez jartzea eztabaidaren erdian eta nik uste dut horrek frutuok eman dizkio Sirisari. Hau da, ez gain naiz sartuko ikamiketan alderdine eh, alderdi neonaziarekin nik benetazko poterearen aurka joko dut. Eta zirizako militantziak e, izan duen urrezko egun sentiaren fenomenoaren aurka e, ez egiteko arrazoietariko bat izan zen, fastismo ez da bakarriko urrezko egun sentia da, sistema oso bat, eta hori horren aurka borrokatu behar dugu denak elkarrekin. Beraz, eh adierazpen horren aurkaba egingo dira erantzungo zaio, baina momentu honetan ardura nagusia da troikaren inposizioari aurre egiteko eta e, ba animatu herria atzetikan joatea aukera horrekin. E, e, jende askok ikusten du e, legezkanpo ustea e, alderdin neonazia indartu dezake. Esan beharra dago aurreko Europako hauteskundetan aurrezko gutxietan emendatu zituen bere bere bozken kopurua eta bere rol propio hau, hau txizuen, zuen naiz eta e, bere nolabait bere ordezkari nagusiak e, liderra barne kartzelan egon beraz jende askorengatik e, borroka hori kalean eta e, iritzi publikoan eman behar da eta ez horren beste e, e, nola bait beste kartzelaren bidez edo ilegalizazioaren bidez. Oztopo guztien gainetik eta ronka augariei aurre egiteko perspektibarekin, zirizak gobernuari helduko dio eta sektore eskertiar eta herrikoien artean itxaropena zabaldu dela uste du joan etxenikek. Nik ikusi duenaren arabera jendea oso pozik dago, naiz eta zirizaren koordenadan ez, ez mugitu. Eh, lehen esan dudan bezala, balderdi komunista ez, ez dago beste dinamika batean dago, eta ziurrazki mugimenduan arkista ere oso eszeptikoki ikusten du. Nahiz eta mugimenduan arkista eta zirizako militantzia badute harreman estua. Esan nahi baide, oso normala izan daiteke zirizako militante bat etxe okupatu batean ikustea, ba kafea edaten, edo bilera batean, edo itxaldi batean. Ez? Beraz, bazegon harreman organiko bat. Baina eh, mugimenduan arkistan nolabait koherenteki parte hartzen dutenak argi daukate ziriza dela azken finan Esta kudehatzaile bat eta beraiek estatuagan aurka daude. Beraz ez dira bidgun izan izanen eh, historia honetan, eta esan beharra dago ba, mugimenduan arkista Grezia ez da mugimendu anekdotiko marginal bat, baizik eta eh e, er, erdialdeko auzoetan oso indartsua da eta borrokarako ba kapasitatea du eta antolakuntzarako kapasitatea dauka eh bestaldetikan eta askotan esaten dudana, ez? Siriza ez da bakarrik alderdi baten e, arrakasta da. E, greziar askoren erresistentziarako kapasitatea eta egunero lane egiteko kapasitatea e, eh, zeltasunen gainetikan. Aotxa.info